leiho bietan daude 9 pertsona bana eta gero beste bietan pertsona bakarra bakoitzean. Eta guztira orduan 20 pertsona aurkitu ditugu hemen, 20 pertsonen hezurrak aurkitu ditugu. Zeintzu diran, zaila daukagu momentu honetan jakitea. Talde ezberdinak izan daitezkelako eta momentu honetan ikusi behar dugu zeinekin egiten du bat edo ze historiarekin datorren bat. Badakigu 78an zartagudakoak etorri zirela bertara eta atera zituztela beraien bizilagunak. Esan zietelako toki honetan konkretuki toki baten zeudela eta beraiek atera ustu egin zuten beraien ogia eta eraman egin zituzten. Ohidan bezala, toki honetan eta beste guztietan gehienetan tiro bana dute buruan. Eta badakigu kontatu digutelako agian ez direla azkenak. Egon daitezkela oraindik ere beste inguru horretan, inguru maria honetan gehiago. Compañero, dime. ¿Cómo va? Bien. Kartzelatik atera zituzten. Egin zuten saka bat azaroan, 1936ko azaroaren 17an bertara joan ziren erreketeak eta erreketek hartu egin zituzten zartagudako bizilagunak 15, beste bi gehiago atera zituzten San Cristobal presondegitik eta onera ekarri zituzten. Gaua pasatu zuten bertan eta esaten dute binaka edo bentzat atera zituztela denak irailtzeko. Gehienak ziren Fronte Popularari boto emandakoak. Izan zitezken errepublikarrak, sozialistak, nazionalistak, sindikatu guztiak, UGT, CNT. Hau da, ezer kontra egiteko gai zen guztiak izan zitezken hemengo biktimak. Ikasle jakin behar dute, gerra izan zela, baina hemen ez zirela gerran elkar kontra egin zuten gerlarien erailketa bat. Nafarroan ez zan gerrarik egon, horren hori da ikaslek jakin behar dutena. Nafarroan gerra egonez ezarren, hau gertatu zela. Vale? Hori oso importantea, porque violentzia ez da bakarrik gerra konfliktuetan gertatzen dena. Violentzia atzeguardian dago, eta ez bakar gizonezkoen kontra, emakumezkoen kontra ere. Eta askotan gutxitan hitz egiten da emakumezkoen kontrako bortzaketetaz eta bestelako erasoetaz. Bai? Bueno, hori ere agerian ikusi beharko lukete. Hemen ez dugu emakumezkorik, gehienetan gizonezkoak izaten zirelako. Emakumezkoak igual ez zituzten erail, bestelako humilazioa jasan behar izan zuten. Bueno, entonces una cosa. Os queda aquí la pelvis, hasta aquí arriba, con este brazo. Este brazo. Aquí queda este. Es todo, ¿eh? Aquí no. ¿Entendéis? El 8 está en parte encima. ¿Le pregunto al Mude? De Jimmy, las fichas del 3 y de la... Hay que hacer. Las pues, fichas de esto no están, no están hechas. Pues. Están hechas. Así. El 5, el lado derecho. No, vale, vamos. Haciendo lo que estaba, alejamos de aquí y vamos por aquí. ¿De acuerdo? Ahí.